Diputautzarako elezinuek egon zienien zerien, diputazioarako, Bizkaiko diputazioarako, alkatien botazio egiten zua zen etxurie, eta Durangoko alkatia morrorturi bota behar dien, Galdakanoko alkati legorbururi botatzen botue, eta orduen zuertatu ez den da, hori izaten dok, gaur egunien Osakidetzako zera Galdakanoko zentrue egin zala Durangon loizorretan junbiabena, hemen Monte Calvo esaten dutzin lekuen hor jauan etxurie hori egiteko, zentro hori egiteko aukerie, baina Galdakanera eta hori beti esaten jabean, garaiko boto batek zelako indarra euken orduan momentuen Galdakanoko alkateri bota eta Galdakanora zertzeko. Baina horrezua zen, batxurie orduko gerra osteko nion hau esan zera. Garaitxarra zuen Galdakanoko alkatie, izetez, garaitzen jatorrizko zuen, bere negura zuen garaiko zuen zen legorburu tarrak. Eta orduen, horrepez ere, zaupidi eta zerak eta pentsauko jabean, orduan begun guzua zen laguntzeko. Ni gara emongo dutzetzeo zer egun guzua zen hor truke gauza batzuk.